Gaur lenteja batzukin egingo dugu entsalada gozo bat, behar dugu ere bai porru batzuk, erreko ditugunak, labean, eta lentejekin egingo dugu humus bat. Barazki binagreta bat ere bai, eta hasiko gara hasteko porru errekin. Goazen porruak mostea, mostu behar ditugu olako pusketetan. Orain garbitu behar ditugu porruak. Behar duguna da, labean sartu daiteke bandeja bat. Jarte ditugu porruak. Eta botako diogu gatza. Piper beltza. Granotan. Eta olio pixkat. Eta hau sartuko dugu labean 180 gradutan 40 minutuz. Bueno, eta prestatu behar dugu entsaladaren saltza, izango dela dilistekin egindako humus bat. Egingo duguna da berrindu besterik ez. Limoia, komino pixkat, tahina, baraturi erdi bat, bueno, igual laurde batekin nahiko izango da. Gatza, eta berrindu behar dugu, besterik ez. Egingo dugu binagreta bat, azalaurekin, pipar batzukin eta tipulinarekin. Eta remolatxa, xeatu dugun remolatxa pizka batekin, bale? Hemen dugu remolatxa gordina, raiatu duguna, raiadore batekin, eta hemen botako ditugu barazki hauek. Lehenengo azalorea. Azalorea oso ongi geratzen da olako binagretetan, nahiz eta jendeak ohitura askorik ez izan. Bueno, honekin izango du nekorik, gero tipulina. Eta piparrak. Hortxe, orain botako dugu dena hemen. Gatza eta olioa botako diogu. Eta gorde ditugun lenteja batzuk ere bai. Bale, porruak ja bigun daude, prest daude. Jarriko ditugu hemen porru batzuk. Limoi zaporearekin eta piper beltzak utzi duen zaporearekin ere bai. Alineatuko dugu eskarrola. Botako diot bakarrik olioa eta gatza. Zeren ja humusak badu limoia eta ez du behar ozpinarik. Botako dugu hemen binagreta pixka bat, barazki binagreta pixka bat.
eta albo batean jarriko dugu. Eta hemen dugu humusa, sartu dudala biberoi batean. Eta binagreta pizka bat gehiago, gainetik. Eta errezeta, prest dugu ja. Espero dut zuen gustukoa izatea. Eta hemen dakagu gure entsalada.